Kaixo guztioi, Altzoko Salvatore elizan gaude. Etorri nahi alduzue gurekin Gipuzkoako 1000. urteurrena ospatzera? Elena Arrese naiz, artista eta erakusketa honetako komisarioa. Artista talde baten ikuspegitik arteak hitzak gainditzen ditu. Erakusketa hau Gipuzkoari omenaldia egiteko modu egokia iruditzen zitzaidan. Begirada ezberdinak batu nahi ditut, Gipuzkoa hain emblematiko egiten duena adierazteko eta pertsonen eta haien historiaren arteko lotura emozionala sortzeko. Eskerrak eman nahi dizkiet, Altzoko udalari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari.